Espainia Ciudadana Plataformak deialdia egin du heldu den igandean, azaroak 4, altsasun ekitaldi bat egiteko. Horren guztiaren aurrean, Nafarroako gobernuak honako hau adierazi nahi dio gizarte guztiari. Bat, elkarbizitzarekin duen konpromisoan bermatuta, Nafarroako gobernuak neurritasuna eta zuhurtzia eskatzen du eragile politikoen baieztapen eta jarduketetan. Eta errespetua exigitzen du Nafarroarendako. Hain zuzen ere, askatasunaren, aniztasunaren eta zintzotasunaren defentsa bereizgarri dituen lur honendako. 2. Nafarroako gobernuak neurritasunaren aldarri garbia egin nahi du. Funtsezko elementua baita, harreman esparru desberdinetarako, baita politikarako ere, besteak beste. Eta neurritasunaren aldarria egin nahi duelako gaitzetsi eta salatu egiten du Altsasuren erabilera. Haren Nafarroaren erabilera ere. Eraitzi beharreko etsaiaren irudia itxuratu nahi duten diskurtsoetan. Gure gandik urrundu behar genituzkeen iraganeko denboretara baizik ez gaituzte eramaten muturreko jarrera horiek. 3. Altsasuko historia ez da 2006ko urriaren 15ean hasten, ez da egun hartan gelditzen ere. Neurritasuna eskatzerakoan data hori inoiz saiestu gabe ere, gobernu honek ez du onartzen data hori bera Altsasuren muinaren argazki finkoa izatea. Altsasun desberdinen arteko bizikidetza izan da historikoki. Komunikazio egune izatearen eta industriak eta trenbideak ekarritako hazkundearen ondorioz herriko ezaugarri bilakatu dira pluraltasuna eta aniztasuna. Urte hauetan krisi ekonomikoa bereziki bizia izan da eskualde honetan, eta hala ere, Altsasu zinez ekintzaile agertu da hari aurre egiterakoan. Etorkizunerako zutabeak ereiki ditu oinarrian bizikidetza zuela. Altsasu eredu da bere herritarren gizarte konpromisoari balioa ematen. Tokiko proiektuetan ez ezik benetan erreferenteetan ere, eritasun mentalak hartatzerakoan adibidez. Eta argazki finkoak baizik bilatu beharrez baditugu, Altsasu da gainera, joan den erregen eguneko gauean, elurteari aurre egin zion herria. Errepidean harrapatuta geratu ziren 100 lagun erreskatatu, lagundu eta aterpetu zituena. Hori dena eta askoze gehiago da Altsasu. 4. Horren bestez eta adierazpen askatasunaren defentsa atzendu gabe, Nafarroako gobernuak dei egin nahi dio Altsasuko gizarteari, bereziki eta oro har Nafarrokoari, edozein neurrigabetasunen aurrean, erantzuna izan dadin beti duintasun adimentsuan, heldutasun demokratikoan eta gizalegean oinarritua.